Simpaticaria es como... Ay, la foto. Vamos a... Es que, por favor. Ketxurila bezala teatzen hasi eta betxo batean. Bai, eta ikuste zute hor tartean dakan gauza txuri hori? Bai. Hori da. Bale, gustatzen bazaio nahaztu, azufrez, ez dugu bale josari hori, fuera. Ba. Bizkar. Bai. Vale, chicos. Bueno, ikustezu, ezta? Dazkan materialak ondo prestatuta baldin bada lurra oso lehorra dakaula, materialak lehortuta dazkau, oso ondo prestatuta dazkau, zein da kontua? Hain da, pizkat txiripa gutzila, eta ardaina. Ikustezu, ezta? Zer egin dugu, Vale, azteko. Vale. Jarri, parutia. Eskua. Lazoroko. Kendu? Vale, hori da esku positibo. Kendu eskua? Hortxe. Bai? Vale, teknika desberdina marra. Por mesa. ¡Ey! ¡Con dos! ¡A la legión! Así le da. ¡Mira! ¿Dónde está?